Lucharán desde las caídas. Bueno, kaixo, kaixo. Hona hemen bultzakaren beste saio bat. Denboraldiko hirugarrena hain zuzen ere, eta bueno, gai berotsuekin gatozkizue, hasiko gara gaurko saioa, Mojarekin. Moja Via Demokratikoa kidea da, Via Demokratiko dira marxista marrokiarrak, hauek exilioan daude, eta bueno, gertutik jarraitzen ari dira Marruekoseko errebueltak. Eta bueno, oso interesgarria izango da ekarriko duguna, berarekin hitz egingo dugu. Jarraian, subfluvialaren auziari ekingo diogu, gogoratuko dugu zelan, pues, Artazatik eta Leioatik, Erromotik, eta pasako dute kriston biaduktoa itsasadarraren azpian, ba hori, ezkerraldeara heltzeko, eta bueno, kriston proiektua, kriston makroproiektua, kriston lio ambientala eta kriston pelotazo ekonomikoa aurreikusten da, eskolak eta parkeak suntsituko dituzte, hori ja iragarrita dago, baina bueno, abiadura handiko trenarekin gertatu zen lez, pues, gauza bada, eta orain, zer esan duten, zer egingo dutela, eta gero praktikan zenbat dirua gastatuko den hor, zenbat ingurua suntsituko duten, zenbat gauza ezkutatuko diren, ba bueno. Subfluvialari emango diogu hotza, eta gero, ba, bukatzeko Berangoko elkartasuneko kidekin, hori, Ibai Aginagaren ongietorriaren aldeko, osea, inputatuaren aldeko plataformarekin hitz egingo dugu 5 minutuz bada ere, ze justo asanblada oso interesgarria burutuko dute, eta bueno, gutxienez ondorioak eta zelan jarraituko duten borrokan jakiteko hitz egingo dugun horiekin. Bueno, como decía, en este tercer programa de esta cuarta temporada de Bultzaka, pues bueno, tenemos a Vía Democrática, Moja. Hemos hablado con él por teléfono, con alguna dificultad técnica, pero muy interesante son comunistas, son marxistas, están siguiendo muy de cerca desde que, bueno, que no pueden militar, que están en el Estado español, pero las revueltas de Marruecos. Vamos con la subfluvial y con el pelotazo que está pegando la Diputación de Vizcaya. Dinero, colegios, parques... Bueno, tremendo pelotazo, tremenda liada urbanística y ambiental, que al final, pues, si nos están diciendo ahora lo que van a hacer ya mal, pues imagínate lo que van a hacer después de la calidad con el tren de alta velocidad. Y bueno, terminaremos con el Ongi Etorri de Berango. Vamos todo seguido a su asamblea, la asamblea que han hecho los imputados por el Ongi Etorri, 13 de los 16 imputados por el Ongi Etorri de Ibai Aguinaga, toda nuestra solidaridad y bueno, comenzamos. Badaki honek badaki ni ez ditzake honetan sartuko bazterren hasteko ez balitz, bazterren hasteko. 87 Irratia cumple 10 años. Para que cumpla muchos más, entra en laurogeitamazazpiirratia.info y hazte irratikide. 87 Irratia, la radio que sueña. Aupa, pues ahora tenemos con nosotros a Moja, representante, portavoz de Vía Democrática. Moja, ¿qué tal? Hola, buenas tardes. Arratsaldeon. Un placer. Igual para nosotros. Bueno, pues en vista de los sucesos que están sucediendo en Marruecos, queríamos contactar contigo para que nos cuentes un poco lo que está sucediendo y quizá primero, para los oyentes, cuéntanos un poco qué sois de Vía Democrática. Bueno, Vía Democrática es un movimiento de izquierda radical marroquí que se define como heredera de la organización Adelante y la Amam y de ideología marxista y bueno, y apuesta por un cambio democrático radical en Marruecos. Uh-huh. Pues bueno, pues una vez ya desarrollado esto, cuéntanos un poco esta explosión que estamos viendo de la juventud marroquí, cuéntanos un poco esta generación Z, que en algunos sitios, como hemos visto en algunos sitios, está totalmente esa generación Z manipulada y dirigida por el imperialismo y la OTAN, pero en otros lugares, como pinta puede ser aquí, tiene un carácter democrático, popular. Cuéntanos un poco cómo ves tú todo el conflicto que está sucediendo allí. Estamos ante un escenario nuevo donde el protagonismo lo llevan los jóvenes, la juventud. Es una juventud que se define libre, no tiene esa carga ideológica, pero son portadores de aspiraciones así populares, aspiraciones de justicia, de un cambio en la situación. Marruecos últimamente, después de las revueltas árabes, hubo una desarticulación, digamos, del movimiento de protesta y a nivel así de masas, como en una dimensión más amplia, digamos. Hay sectores que siguen siempre en lucha, como de la educación, los parados, sanidad, pero este movimiento es nuevo y entonces su composición es particularmente son jóvenes y también hay muchos de ellos son jóvenes cualificados que tienen carreras universitarias o una formación así, digamos, que no encuentran en el mercado laboral una posibilidad de insertarse. Y entonces el descontento se basa en esas cuestiones sociales, mientras ven que el régimen no es sensible con su situación. Entonces Marruecos ahora, la clase política y el gobierno y el régimen en general están como dando la espalda al pueblo y se dedican a acumular riquezas a base de la corrupción y de los negocios con los grandes monopolios internacionales. Y lo del mundial se inscribe en esa dinámica. El mundial no es para que Marruecos progrese, es al contrario, para que Ese régimen aprovecha el Mundial para hacer propaganda para él. Y entonces ahora ese levantamiento de los jóvenes le frustra esa apuesta. Sí, entiendo que ha sido la gota que ha colmado un poco la convocatoria de ese mundial, igual quizá que en el Estado español. No hay transparencia en lo que es las inversiones en ese campo. Y también hay, por ejemplo, en algunas ciudades han llegado a construir 4 estadios con una capacidad de 90.000 espectadores. Eso claro, levanta sospechas, claro, bastante. Sí. Y mientras el pueblo marroquí, la única opción que se le ofrece es tirarse al mar, claro, en pateras o morirse ahogado en el Mediterráneo o en el Atlántico. Y entonces esa generación dijeron, ya basta, nosotros no vamos a abandonar Marruecos, somos de esa tierra y queremos el cambio aquí. Entonces ellos piden cuentas ahora al rey. Claro. Porque el gobierno marroquí siempre se ha considerado como un gobierno de rey. Entonces ahora lo que exigen no que el gobierno dé la cara y explica el por qué no se han cumplido esas promesas electorales, sino exigen la comparecencia del rey, el rey que dé explicaciones. Y entonces eso es un salto cualitativo en esa lucha por la democracia en Marruecos, por la lucha social, y esas revueltas ahora han ganado la simpatía de todo el pueblo. Entonces el desafío es enorme. Claro. Y son movilizaciones pacíficas también, no vinculadas a ningún interés exterior de injerencia o de manipulación. Es un fenómeno marroquí juvenil y basado sobre legítimas reivindicaciones. Monja, a ver, compañero Rupi, que también estoy aquí en la segunda línea. Pero sí que es cierto que una exigencia democrática, pero vamos, estamos viendo por primera vez salir los jóvenes quemando retratos de Mohamed VI. O sea, eso es un desafío total y absolutamente enorme en un país como Marruecos, que la monarquía pues ha tenido mucho poder, casi absoluto. Sí, son jóvenes que marcan una diferencia con las generaciones anteriores y se expresan directamente, y muy bien argumentados, y manejan muy bien las redes, el discurso muy contundente y directo. Entonces ahí viene el poder de ese movimiento que no vacila. A ver, es que desde mi punto de vista están a vida o muerte, ya que en la ola reaccionaria que hay, por lo menos que estamos viviendo aquí en el Estado español, el futuro para un chaval marroquí cualificado no pasa ya por emigrar, casi les están obligando a emigrar y es un camino que ellos tienen que ver como vacío, o sea, les va a esperar el racismo y lo que está ocurriendo aquí. En Europa hay casi más o menos 40.000 menores marroquíes y ese tema desde Marruecos no lo quieren asumir, abordar, y eso refleja la dimensión de la situación. Entonces Marruecos siempre buscaba empujar a la gente a salir del país como una válvula de escape y también resolver Marruecos intentó siempre resolver sus problemas internos sociales, tal, a costa de otros países, exporta. Entonces ahora la situación ha cambiado. Esa generación dice que no nos vamos de aquí. Nosotros queremos tener futuro en nuestro país y tenemos que tomar decisiones sobre nuestro futuro Desde políticas sociales en la educación, sanidad y Pues bien, pues sanidad, sí, y el tema del empleo también. Pues pinta bien. Es lo que veíamos un poco desde aquí, que pues eso, lo que está pasando ahora con las generaciones Z, lo que decíamos, algunas muy infiltradas por la OTAN y demás, pero esto se notaba pues que tenía un carácter popular, democrático y demás. Entiendo que es eso, que las organizaciones de izquierda, los sindicatos, etcétera, estáis apoyando estas convocatorias, estáis sí, con, sí. ¿no? O sea, Y de hecho, muchos colectivos de derechos humanos, de defensa del menor, también partidos de izquierda, todos apoyan ese movimiento y también lo respaldan a través de acompañamiento de abogados, claro, de prensa, de todo eso. Entonces, es un movimiento muy, muy vinculado a la realidad de Marruecos. Uh-huh. No tiene nada que ver injerencias, incluso Marruecos les acusa de ser pro Argelia, pro Claro. Polisario, entonces... Sí, es muy fácil. Es Sí. muy fácil muchas veces saber si esa lucha de esa generación Z está controlada por la OTAN y demás, y es simplemente el régimen o el gobierno al que quieren tirar, o sea, van a intentar tirarlo. O sea, ¿para qué quieren tirar la dictadura monarco-reaccionaria marroquí si son unos cipayos de Israel y de los Estados Unidos? O sea, sería absurdo tirar, porque ya lo tienen ese país controlado. O sea, eso preocupa a los poderes internacionales. Por eso todas las portadas de la prensa internacional hablan de ese fenómeno, porque también puede contagiar otros países similares, Egipto, por ejemplo, Jordania, y eso también se escribe en el contexto de esa solidaridad mundial con Palestina. Claro, sin duda. No hay que, muy bien, muy bien traído. Entonces, claro, la ruptura de esos acuerdos de Abraham que hizo el régimen marroquí con la entidad sionista se plantea en ese movimiento también, y se han levantado también banderas palestinas. Sí, la verdad que ellos no están fuera de ese contexto tampoco. Desde aquí las imágenes de Marruecos, de los estadios en apoyo a Palestina. Hoy hemos visto una quincha justo desde un puente colgando una bandera en apoyo al 7 de octubre. La verdad que es impresionante lo que el pueblo apoya a Palestina. Otra cosa diferente al Estado, que es totalmente sionista, claro. Pero... Sí, sí. Y bueno, el régimen esta vez se ha equivocado porque ha desestimado el poder que puede tener ese sector de la sociedad y ahora no puede arreglar nada con ellos. Están en la calle y el rey no da la cara y el gobierno tampoco. Y ahí como están desaparecidos. Pero entendemos que está habiendo una represión brutal, ¿verdad? O sea, no está habiendo diálogo, lo que está habiendo es verdaderamente heridos, muertos y detenidos. Sí, aquí llegan muertos, eso es. Sí, según la prensa, que todos los miembros del gobierno tenían el teléfono apagado hasta ahora. Entonces, nadie quiere dar explicaciones. Es una situación muy rara. Protestas en la calle, mucha represión, mucho control policial, militar, y los políticos han desaparecido. Claro. Sí, porque para entender un poco quizá la situación, el contexto en el que se produce esto, nos has comentado un poco en qué situación se encuentra la juventud recién salida de la universidad, en qué contexto se encuentra la situación de la clase obrera en general, el día a día en Marruecos, el proletariado marroquí, el pueblo marroquí, el agricultor marroquí. En cuanto a niveles represivos, políticos, económicos, para entender por qué se crea esta revuelta. Por qué el ejercicio sindical es muy reprimido y hay mucha economía, digamos, sumergida también, y Y a nivel de inversiones extranjeras que solo vienen a saquear. Y entonces el régimen saca rentabilidad en eso, en esos negocios, pero a nivel de la seguridad social no hay afiliación, no hay derecho sindical, no hay una planificación económica, así que el Estado puede intervenir y controlar. Entonces, la mano de obra femenina, por ejemplo, en la agricultura, sufre una explotación brutal y esa agricultura que tienen es de cara a exportar a la Unión Europea y también agota los recursos naturales del país a nivel de recursos hídricos y medioambientales en general. Entonces, eso ha cambiado la realidad del campo y hay mucha inmigración de campo a ciudad por esa política depredadora a nivel de la agricultura. Perdona, por ejemplo, una pregunta, en el Moha, campo. Para situarnos, en el Estado español, que vivimos una dictadura encubierta neoliberal y capitalista, se da la circunstancia que tú puedes trabajar a jornada completa y ser absolutamente pobre. Pobre. Sí. ¿Eso No pasa en Marruecos también? O sea, un obrero marroquí, o sea, tú eres un marroquí de 30 años que trabaja en una fábrica, ¿esa persona con lo que trabaja puede vivir o pasa como aquí, que encima no puedes vivir? No pueden salir adelante y de hecho hay solidaridad familiar, Claro. porque encuentras 3, 4 familias viven en una misma casa y es imposible conseguir tu independencia. O sea que hay razones de sobra para salir a la calle, para luchar y para buscar un verdadero futuro en Marruecos para el pueblo marroquí. Ahora se ha desenmascarado el régimen de nuevo porque ha invertido mucho en una propaganda falsa de que Marruecos es estabilidad, Marruecos es un desarrollo, Marruecos es un país emergente. Si lo tienen todo inventado, o sea, han hecho con el Mundial como hicieron en Argentina y en España. O sea, Argentina 78, el Naranjito en el 82 y bueno, pues ahora Marruecos está haciendo lo mismo. Eso es. Bueno, y aquí, entonces, aquí en el año 92, mal. Aquí en el año 92 también se recuerda en Barcelona las Olimpiadas y en Sevilla la Expo, que también una barrida de derechos, una represión, una limpieza de las calles, igual que en París ahora con las Olimpiadas han barrido los barrios, les han sacado a la gente, o sea, pues me imagino que estará pasando allí, en los sitios donde han colocado un estadio, barrida de proletarios, barrida de gente en situación de calle, ¿no? Sí, criminalización de la pobreza. Bueno, pues se nos ha cortado la llamada, pero bueno, es lo que tiene el directo. Bueno, en cualquier caso, la verdad que Moha ha sido muy claro. Creo que se entiende perfectamente la situación y que estaba todo más o menos ya comentado. Eso nos han puesto el contexto y era lo que... Esperemos que no haya sido víctima de la represión de Mohamed VI y que esté bien. Eso es, seguiremos en contacto con él, porque esto, como os ha dicho él, parece que va más. Esperemos que estas movidas espontáneas como marxistas sepan luego encauzarle a los partidos revolucionarios hacia una buena línea y no se quede ese espontaneismo tan fácil de dirigir muchas veces por la burguesía, que siga esto para adelante y que los chavales marroquíes y el pueblo marroquí luche contra ese régimen monarco títere fascista que tiene. De la OTAN y... Eso es. Y aquí, amigo y socio de Israel. Y a ver si es verdad que esos chavales marroquíes luchan por su tierra, por recuperarla, y a los que vienen hacia aquí, nuestro deber integrarles a nosotros en nuestras propias luchas, nuestras propias organizaciones, en Euskal Herria, y adelante, esperemos, seguiremos en contacto con él, lo dicho. Izan da, nahi zenuke gozoan, oliba mikatza izan da, nahi zenuke gozoan. Gozotasun horregatik maite zaitut osoan. Kufia lepoan, gorra zein gazte doan. Wafa, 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 sua bihotz ondoan. Kufia lepoan, gorra zein heldu doan. Wafa, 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 sua bihotz ondoan. Bueno, eta gurera etorrita, hemen daukagu su fluvialaren aurkako plataformako kide bat, bera hau Santi da, aupa Santi, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta berriki manifestazio bat egongo da Bilbon, oker ez banago urriaren 18an izango da, ezta? Hori da, uztailan aldundiak onartu zuen behin betiko proiektua, orduan uste dugu momentu importantea dela presionatzeko, ze oraindik garaiz gaude sarraski hau gelditzeko. Bai, sarraskietan sartu aurretik, joango gara hasieratara eta egin bilakaera bat. Zer da berez su fluviala, zeren aurka borrokatzen duzue, zer txikituko dute eta zertan datza? Bueno, zer txikituko duten oraindik ez dakigu, baina bueno, zer iragarri duten txikituko dutela. Bai, hau da, su fluviala da aldundiko Igual proiektu nagusienetako bat. Bai, pelotazo. Bai, gastatuko, bueno, xahutuko dituzte 600 milioi baino gehiago, ze beti bakigu obrak hasten direnean badute Sobrecostes 1200. Ba, hori da, orduan, haiek eman duten zifra hori da, eta denborarekin gertatzen da gauza bera, esaten dute izango direla 7 urte, bai, guk pentsatzen dugu luzatuko dela, pues, Ba, 17 bat, bai. Bai, ikusi atxeten lan gelditu dan. Baina konta iguzu, a ber, zertan datza subfluvialaren Orduan, proiektua? Bai, eraiki gura dute autobide berri bat, itsasadarrazpitik joango dena, eta lotuko dituena Artasako rotonda esan dezagun, eta Balloontiko ejea hor ezkerraldean. Eta guk pentsatzen dugu makro azpiegitura honek bultzatuko duela kotxearen erabilera, eta orduan kutsadura gero eta handiagoa izango da, justo bakigunean krisi ekologiko larrian bete-betean gaudela, eta politiken norabidea izan beharko zela justo kontrakoa. Nolakoak zareten ekologistak, eh? Beti gauza guztien kontra. Eta kargadoreak jartzen badituzte kotxe elektrikoentzako hor tunel erdian. Bo, guk argi diogu, osea, garraio individuala kotxea ezagutzen dugun bezala, ez dela inoiz izango konponbide bat. Argi dago. Bultzatu behar dela garraio publikoa edo beste eredu batzuk, ez, bueno, jendea behar hori ez izateko beti leku batetik bestera, Bai, hori da. mugitzen, horrek dakar, Ekartzen duen. ekartzen dituen arrisku guztiekin, ze beti daude istripuak, errepidetan eta hori, bueno, horren kontra, gainera, jo, ba, diru publiko horrekin egin ahalko ziren gauza dezente. Bai, ez dakigula gauzak aldatzeko. benetan hori behar bat den edo noren edo konstruktoren behar bat den, ez? Osea, a ber, nik ezagutzen dugu, ez, ezagutzen dugu ingurua, ez? Ba, Artazoko rotonda, oso rotonda handia, Ballontia hor ez dut kokatzen, bai, badakit portun dagoela, baina bueno, kriston obra izango dela, kriston marroia izango dela, hori dana suntsituko dutela, eta bueno, es como la Supersur, ez? Nork erabiltzen du, ez, bueno. Ba, justo hori da, adibide oso ona, ze Supersurren bigarren fasearen kostea izan zen, gutxi gora behera, 1000 milioikoa, eta guk pentsatzen dugu, claro, ja, konstruktorak eta eraikuntzako enpresak eta gelditu dira diru iturri hori barik, eta orduan justo horregatik egin nahi dute beste errepide bat, haien, bueno, gertuko enpresak edo elikatzeko. Bai, eta bai. autobide hau amaitzen Que hay de lo duten mío. Bai. Hori da, eta amaitzen dutenean esango dute, jode, eske trafikoa handitu da, jo, beharko dugu beste errepide bat. Eta hasiko dira eraikitzen, pues ez dakit nondik, ez dakit nora, beste errepide bat. Bai, es que ematen du proiektua, osea, una bilbainada total, osea, itsasadarra azpitik, ez? Tunel bat, goazen hori egitea, eske ez zait, Tipo Canal de la Mancha, no? Bai, ez zait arraroa iruditzen, 6.000 milioi, diru publikoa, behin eta berriz errepikatzen den metodo puede bat, salir ezta? mal? ¿Qué puede salir mal? Es que, bai. Guk esaten dugu dela antiekologikoa eta antisoziala, ze kalte sozialak ere izango ditu, gehien bat eskumaldean hor dagoelako, Artasa Institutoa eta Erromoko eskola, dira, eskola publikoa, azken finean. Bata bestearen parean daudela. Bai, eta, claro, obren zaratarekin, ba, ia, ezinezkoa bihurtuko dute, bertan, ikastea. Eta Bai, ikastea eta eramatea haurrak eskolara, eta horrek, suposatuko lukeena, ez da? Bai, patioren zati bat ere kenduko dute, bueno, suntsituko dute, tunelaren sarrera egiteko. Eta, baina oso larria da, zeren lehen komentatu dugu, ez? Minimo 7 urte izango dira, hau dira kasi bi ziklo, bi heziketa ziklo guztiak. Orduan pentsatzen dugu, obra honek arriskuan, benetako arrisku, osea, ixteko arriskuan ipintzen du instituto hau. Bai, Eta bai, erabat. Eta gutxienez, ba, bueno, azkenean, ba, bideratuko jendea pribatura joateko, ez? Ze hor Artaza, goikoan ere badaude pribatuak, ez? Pues ez dakite ikastola, bueno, como, bueno, zelan deitzen da hori, ez, me sale Munabe, baina ez da, Bai, ez, Gaztelueta, Gaztelueta, Opus, bai, Opusekoa. Te infasto recuerdo. Bueno, bai, etorri hona, que no pasa nada. Eskuak zabalik, eh? Hori da, eskuak zabalik. Benetan be, osea. Eta gero, bueno, hor badago beste eskola publiko bat hor goian, gazteluetaren ondoan, oso jatorra dira gainera. Baina bai, beste pribatu bat dago eta inguru horretan que si el colegio inglés, que si el no sé qué, que si las irlandesas, que si hor badago un filón. Bai, azken finean, bueno, guk pentsatzen duguna da, haien lehentasuna beti dela negozioa mantentzea, negozioa bultzatzea, kosta la kosta. Bai. Bai, gauza da eraikitzea eta porlana hau betetzea, ezta? Hori da. Eta esan duzu behin betiko proiektua esleitu dela uztailean. Bai, uztailan onartu zuten eta gaina irregulartasun batzuk egin dituzte ahalik eta azkarren onartzeko. Zeren eta, bueno, badakite hau dela kriston nastakeria, kriston basakeria, eta prisa dute onartzeko. Esaterako, azkenengo ingurumenaren inpaktuaren adierazpenean, zarataren kontrako hau da, bizilagunak babesteko neurriak bizilagunekin eta udal teknikariekin adostu behar zirela ezarrita zegoen, eta hori adierazpen hori atera eta ordu batzuetara onartu zuten behin betiko proiektua, osea, ez dute izan denbora ez dute nahi hori Gugen Urdaibain gertatu zaiena edo gertatzen ari zaiena errepikatzea Erromon, ez? Osea, azkenean badakite zuek zaudetela hor, baina bueno, kriston inpaktua zaio jendea oraindik suspertzen ari dagoela, ikusten zer dagoen hor, eta pentsatuko, hauek antolatzen badira, me cago en la puta, kriston erantzun soziala ikuko dut, eta me joden como el Urdaibai. Bai, ziur gaude oso kezkatuta daudela, zeren bidali dituzte panfleto batzuk ingurura, propaganda egiten, ipini dute hor, zentro komertzial batean ere, ipini dituzte panelak informatiboak eta dena agertzen da superberde, ez dago kotxerik infografietan, dena da oso ekologikoa eta oso jatorra, eta jode, eta Artaza parkea geldituko da, pues, lehenago baino hobeto, eta Eta zeinek sinatzen du hori? Zein dago atzean? Aldundiak, Aldundiak. guztion diruekin. Baina Bizkaiko aldundia. Bai. Eta, baina jendeak ja ez du sinisten, ze institutoan irakasleek ere hasi dira kontzentrazioak egiten astero, bizilagunek egiten dituzte mobilizazioak ia-ia astero. Orduan, haiek badakite jendeak ja ez duela euren gezurretan sinisten eta kezkatzen hasiak dira. Bai. Bai. Ba, eske zera raroa, ez? Ez sinistea, ez? Irregularitateak, diru publikoa xahutu, obra faraonikoak, da A ber, plataforma. Zelan antolatzen zareten? Osea, zer bilerak astero edo irekia da? Bai, irekia da, guk bilerak egiten ditugu, Etxe Merkelean, Erromoko auzoan, asteazkenero, 7etan, baten batek nahi badu parte hartu. Ba. Norbanakoa edo antolakundea edo Bai. Gehien bat izango zareten norbanakoak edo Sukaroriako lagunak ere bai, hemen eduki ditugula eta, bueno, harremana daukagula. Bai, plataforma sortu baino lehen, bueno, talde ekologista batzuk, Sukaroria eta beste batzuk ere, bai salatu zuten hori proiektua zegoela eta ikusi genuen beharra, zeozer, auzoan edo antolatzeko, horregatik sortu genuen plataforma. Bai. Bai, nahiko oihartzuna aukiten ari da, eh? Osea, ni kanpotik, osea, ez bakarrik irratiagatik, baina bai ikusten dut zuen lana, bai ikusten ditut bai Teleberrin una especie de publirreportajes que suelen hacer, que se la bete txanoe. Bueno, bai, egiten duena es eso, pues una especie de publirreportaje, es como, bai, infografía, oye, que el túnel, como todo muy currao. Bai. Ah, bueno, abiadura handiko trenarekin ikusi genuen, ez? Osea, hasieratik esan zutenatik, begira, zer liatu duten eta oraindik ez dagoela trena. Ja. Kontuz, bueno, ni Deustukoa naiz, begira Riberan be bai egin dutena, eta oraindik ez dago bizilagunik hor, ez dago anbulategirik, eta orain izorratuko dute, ba, Marakana futbol zelaia, eta supuestamente handituko dute esanikoa, claro, sartzeko, horrenbesteko jende uholdea orain etorriko dena, baliabiderik ez dagoenean, orduan hauen jokaera ezagutzen dugu. Bilerak, publizitatea, maniak, orain mani bat egin behar duzue, bai, Bilbon. Bai, horregatik justo komentatu dugu importantea da presionatzea momentu honetan, zeren ja obrak hasten direnean ja ez dugu gauza handirik, egiteko, orduan ahalik eta presio handia egin behar dugu obrak hasi baino lehen, eta hau da momentua, oraindik garaiz gaude, eta Bai, non da? Osea, ze ordutan eta nondik ateratuko da? Aterako da Arriaga plazatik, baina arazoak izaten ari gara. Baimenarekin. Bai, Bai, zeren, bueno, pues justo ospatuko dute la Night Marathon edo Ah, bai. ez dakit zer. Bai, Bilboko Night Marathon, pues, Beste evento pues ponposo horietako bat. acabáramos, o sea, que decir, es que solo faltaba el Night Marathon. Bai, orduan, litekeena da ordu bat aurreratzea, 5etan egingo dugu ziurrenik, Arriaga plazan, baina, bueno, beti ere komentatuko dugu sare sozialetik eta Bai, espero dugu jendetsua izatea. Orduan, berez, proiektua, osea, zabalduko dute parke osoa, ez? En plan rollo apurtu, osea, levantar en castellano, ez? Levantar el parque, se comen medio instituto. Artzaintza parkea, igual ezagutzen ez dutenei, da, Leioa eta Romo arteko azken birika berdea da leku izugarria, jendeak erabiltzen du pilo bat, baina txakurra paseatzeko, baita piknikak egiteko, voleibol jolasteko, bueno, leku bat, bizi handia duena, eta hori dana suntsituko dute, eta erabiliko dute, bueno, ez dakit zelan esan, biltegi moduan, kontainerrak uzteko, kamioiak sartzeko, Bai, tan jodido vivo, vamos, que hori ez da erabiliko 7 urtetan, ez, 17 urtetan egongo da. Obren eragina ere izango da oso kaltegarria, zen pentsa ezazue zenbat lur atera beharko duten hori tunela egiteko, eta horiek kamioi danak pasatuko dira leku, egun guztietan, Labantzadatik, Labantzada haiek esaten dute, ez, jo, auto ilarak itxelak direla, ez dakit zer, eta zelan izango dira 100 kamion baino gehiago pasatzen direnean egunero hortik. Ez que ezinezkoa izango da. Esango dute. Izango da infernu bat. Te van a decir, no ves, se necesitaba la subfluvial. Claro. Ze hemen autoilarak daude. Bai. Oker zaudete, behar dugu subfluviala. Jo, bai, pues parke hori, bai, nik ezagutzen dut, bai. Eta la hostia da, ze, claro, esaten duten infografietan, ba, zelan geratuko den hau? Bai, 15 urte barru, baina bitartean zer esaten diote, ez? Ja, bitarte hori auzoko lagunei edo zer, bitartean zer, nora joango zara, ez? Ja, hori ez dute komentatzen. Hori ez dute Ez, hori ez zaie komeni, orduan Zelan geratuko den, bai, baina 15 urte zer. Isiltasuna da nagusia. Bai. Bai. Ba, zelako liada, bai. Bai, guk pentsatzen dugu hori dela defendatzeko, gune bat, zeren, ba, hori ja komentatu dugu, bizi handia duena, bizilagunek erabiltzen dute. Zelan dago temperatura? Osea, bizilagunek zer, osea, hitz egin, supuestamente, pues, bai, buzonean, edo ez dakit, suposatzen dut egin duzuela, bizilagunekin ze iritzia dago, zer, badago haserrea, ba, zelan dago jendea? Bai, guk gero eta gehiago, somatzen dugu, pues, jendea ez dagoela prest, basakeri hau onartzeko, eta gero eta gehiago hasi dira antolatzen, mugitzen, salaketak ipintzen, euren lagunei, euren familiekin, komentatzen, eta guk behintzat auzoan eta inguruan, bai, somatzen dugu, pues, jendea ez dagoela prest hau onartzeko. Bai, eta horretarako dago Subfluviales plataforma apur bat hori bideratzeko, ez? Osea, lanketa orain zer manirako zer egiten ari zarete, ez dakit, agitprop, suposadamente, bai, ez? Baina, bueno. Bai, duela gutxi, izan genuen bilera bat, institutoko irakasleekin, ia planteatzeko, pues, manira begira edo mani eta geroko Bai, igual, bai. grebak eta hori ikasle grebak egongo dira edo Ekintza batzuk, bueno, ikusiko dugu, Bai, ze azken finean hori ez dago gure esku, Bai. Sí, ja, a ber. Apur bat nagusitxoa gara, bai, baina bueno. Bueno, ba, beste trintxera bat. Ez que azken finean, eredua dago, ez? Kolokan jarri behar dena. Ez que sartzen dizute Guggenheim, subfluviala, HTA, eta edo Deuston, Bai, komentatu duzun, proiektu Manhattan, tu. Bai, Soho eta bai. Azken finean da, ba, obra faraoniko horiek eta esan ditugun, ezaugarriak dituzte. Diru publikoa ezagutu, irregularitateak, eta gero da, ez jakintasuna eta ziurgabetasuna. Esaten dizute 3 urte direla, baina biderkatu 4 gaitik eta gastua ere bai, biderkatu beste hainbeste gaitik. Bai, a ber, eta ni, eta barkatu insistitzea Deustuko mobidan, baina Deustun azkenean, iragarri zuten anbulategi bat, ez dago, eskola, ez dago, osea, esan zuten zerbitzu guztietatik ez dute eraikin bat bez, ez dute eraikin. Eta todavía te andan comiendo la cabeza que si van a hacer un tranvía por el que pasó en su día la Isabel no sé qué, tal. Al loro, osea, es que, hau, osea, da, benetan, osea, Behin eta berriro errepikatzen den eredu bat, ez? Osea, da tamalgarria eta berriro jendea engainatzen eta no, pero es que dan trabajo. Bueno, habría que ver a quién le dan trabajo y en qué condiciones. Hori beste bat izango da, a ber, bertako langileen lan baldintzak nolakoak diren. Bai, azken finean ikusten ditugu, ez, kasu guztietan aitzakiak antzekoak dira, inoiz ez dago dirurik hezkuntzarako edo Bai, osasunerako, baina Que luego los inmigrantes hacen que haya retrasos en Osakidetza. Bai. Ya. Igual es la subfinanciación eta eredu kapitalista, bai. Ba hori, esan duguna, eredua dago jarri behar dela kolokan eta hor borrokatu behar dela. Eta beste trintxera bat, subfluvialen aurkako borroka. A ber, bukatzeko, mania, berriro. Hori. Ez dakigu fijo 6:00 edo 5:00 izango den, baina Arriagatik abiatuta, mania. Subfluvialaren kontrako mania, urriaren 18an, Arriagatik. Horixe da. Vale. Ikusiko gara hor. Bai. Eta jarraituko dugu. Bai. Bere también ni dauka familia hor, be bai, Romoko eskolan, bai, irakasleak izandakoak eta be bai orain bere alaba daukana, Ja. Romokoak dira, orduan. Ba, kezkaturik egongo dira. Bai. Vale, jo, ba, eskerrik asko, Santi. Bai. Plazer bat. Zuei. Eta animo. Bai. Ba, kontaktuan egongo gara eta, Bai. bueno, bai, zabalduko dugu mezua. Ederto. Eskerrik asko. Venga. Badaki honek badaki ni ez ditzake honetan sartuko bazterran hasteko ez balitz, bazterran hasteko. 97 irratiak 10 urte bete ditu. Askoz gehiago betetzeko, sartu 97irratia.info webgunean eta izan zaitez irratikide. 97 irratia, amets egiten duen irratia. Bueno, eta orain Berangoko lagunekin gatozkizue, Berangoko plataforma, ongi etorrien aldeko plataformarekin, ongi etorriak librea, hain zuzen ere, eta horretarako Irantzurekin gaude. Kaixo Irantzu. Kaixo, arratsaldeon. A ber, jakin dugu ezin izan genuen joan, asanblada bat burutu duzuela, nahiko arrakastatsua izan dena, eta gustatuko litzaiguke jakitea ze ondorioak atera dituzuen asanblada horretatik. Bai, bale, ba, egia esan da nahiko pozik, urten ginen asanbleatik, jendetsua izan zan, 45, 50 pertsona inguru esango neuke bildu ginela, oso giro onean, bai banakako pertsonak, bai elkarteak, elkartu ziren, gure asmoa egia da, nahi genuela Euskal Herriko herrialde guztietako elkarteak batzea, baina bueno, ez zan posible izan, hala ere iparraldetik hurbildu ziren batzuk, Badakigu historikoren bat ere hurbildu zela. Bai. Arabatik ere. Pozgarria. Bai, Bizkaitik ere, eta bueno, pendiente, Gipuzkoa eta Nafarroako, kideren batzuk, elkarteetariko batzuk ezin izan zutela, nahiz eta nahi zuten etorri, ezin izan zuten, eta bueno, gure gain hartzen dugu, ardura hori eurekin kontaktua hartzea berriro. Bai. Bai, hori da, eta helburua hori, esan genizuen bezala aurrekoan, gure bi helburuak zirela alde batetik, Berangoko auzipetuei elkartasun eta babes, politiko, ekonomiko eta emozionala emotea, horrekin jarraitzen dugu, eta gero, gure bigarren helburua zala, ongietorrian, defentsa egitea. Eta hori, lanketa horren, zabalkunde nazional antzeko bate nahi gendun egin, asanblea honen bitartez. Eta hurbildu zan jendea oso oso prest ikusi genuen, Hori da. bai, oso prest, materiala eraman zuten, geratuta gauza batzuk, akordio batzuetara heldu ginen be, eta bueno, jendea prest lan egiteko, osea que, bueno, bide onean goaz, pozik gaude. Oso ondo, eta justo horretara nijoan. Zer jarraituko du gure plataformarentzako? Osea, hemendik aurrera zer? Ba, begira, aurrekoan komentatu genizuen pentsatuta geneukala elkartasun egun bat, egitea, zabaltzeko informazioa eta diru laguntza biltzeko, eta, data adostuta dago eta lekua ere izango da Urdulizen, Txiberri. Tabernan, frontoi pribatu bat daukala, bertan izango da urtarrilak 24an. Orduan, data adostuta dekogu ja. Hori da ondorioetako bat, ezta? Orduan, urtarrilak 24, Txiberri famatuan, ze kale apur bat daukagunok ezagutzen dugu taberna. Urduliziko Txiberrin orduan, ezta? Hori da, bertan auzipetuekiko elkartasun eguna antolatuko da, bai. Ah, eta elkartasun egun mundiala. Bai, mundiala. Adostuta daukagu ere nazionaltasun kutsu hori emateko, urrunetik ezin izango direnak hurbildu, euren herrialde edo eskualdeetan egingo dituzte elkartasun ekintzak, bakoitzak ahal dauen neurrian izan ahal dira elkarretaratzeak, pilota partidu bat, bazkari bat, konpromesoa hartu dute egiteko eta egun horretan bertan Euskal Herriko puntu desberdinetan orduan elkartasun keinuak ere egongo dira hurbildu ezin daitezkeenentzako, edo batzuk esan dute igual prest daudela elkartasuneko ekitaldiren bat egitea goizean edo eguerdian eta gero arratsaldean hurbildu edo, bueno. Oso ondo, ba, joe, ba, ondo giro ona eta nahiko begi onez eta baikor ikusten dugu lanketa, jarraituko dugu hitz egiten Irantzu, eta bueno, ba, mila esker gurekin izateagatik eta jarraituko dugu kontaktuan. Primeran, eskerrik asko zuei, ahotsa emateagatik guri. Eskerrik asko, agur. Bale, bai, gero arte. Lucharán desde caídas. Bueno, ba, hau izan da guztixa. Marokon egon gara, subfluvialaren aurkako plataformakoekin ere bai, eta Berangokoekin ere bai. Gogoratzea, programa bukatu aurretik, ba, bi data. Bueno, batetik urriak 12 Gasteizen, adi, Falangea dator, eta hor be kailua eman beharko da. Adi konvokatoria guztiei eta bertaratzeko jendea, ezta. Eta, ba, subfluvialaren aurkako manifa, ba, urriak 15ean, Bilbon 5etan. Ez, urriak 18an, ez dakit, 15ean esan dudan. Eta adi egon beharko gara Palestinaren inguruko ekimenetara, bai. Manifa nahiko potentea egin zan, Zapatuan, Carlos, ¿algo pa comentar? Sí, la verdad que 50.000 personas dice todo el mundo, se puede ser incluso que más, se está tachando de histórica, dicen que quizás desde Altsasu, desde las detenciones de Altsasu no se ve algo así en Nafarroa, sí. Y quizá potente. Sí, concurrida además con un discurso bastante acertado, ¿no? Sí. La verdad que sí, incluso eso, pues desde Palestinarekin Elkartasuna se hizo una crítica a la insuficiencia un poco del paro del 15 de octubre y una exigencia, una llamada a los sindicatos vascos a que convoquen una huelga general en toda Euskal Herria, no un poco dejándonos llevar por la convocatoria de sindicatos españoles y que convoquen una propia convocatoria de huelga general, que es lo que nos piden los sindicatos palestinos, y una que transformar una buena jornada de lucha, porque un paro de 3 horas simbólico, pues no, nosotros no lo vemos, y Palestinarekin Elkartasuna nos va a hacer una lectura parecida y pedir una huelga general en Euskal Herria, que es lo que toca, y paralizarlo todo al estilo como se está haciendo en Italia y en otros sitios de Europa. Bai, beste behin ere herria aurretik doa, eta gainera palestinarrek beraiek eskatutako eskari bat izateaz gain, nik uste dut arduratsuak izan behar garela eta huelga generala izango dela minimo bat. Egoerak eskatzen du, eta beste behin esan behar dugu, ba, herriak erantzun duela eta instituzioetatik baino, ba, aurrerago doala. Orduan, adi egongo gara Palestinaren inguruko berriei, eta guk ere aterako dugu gure irakurketatxoa ere bai. Eso es, sí, sacaremos nuestra propia lectura también como Bultza, un poco eso, explicando que nos parece totalmente insuficiente, nos parece más una pantomima un poco para lavarse la cara y segundo, también desde nuestra visión, esa ya desde la visión de Bultza, Que los sindicatos vascos tienen que tener su propia agenda y marcar sus propias huelgas en Euskal Herria, en vez de se hace un poco el seguidismo de los sindicatos españoles y más de comisiones y UGT, que estamos hablando de los sindicatos del régimen totalmente cómplices del Estado imperialista español y por lo tanto del sionismo y de todo. Entonces, bueno, tengamos un poco de mejor hacer en esas cosas. Ba hori, ba jarraituko dugula borrokan, badaukagula zer egin hemen, Palestinako egoera salatuko dugu, KAF ere hor dago, instituzioak ere hor daude, MU ere hor dago, eta Mondragon kooperatiba ere bai, orduan Sener ere hor dago, orduan guk badaukagu zer eginik eta aurrera jarraitu beharko dugu. Lucha desde niño es la tradición. Ven a la arena, vamos a luchar a los rudos verdugos, les vamos a ganar. Fuerza, agilidad, sudor y pasión. Mucha lucha desde niño es la tradición. Es la tradición. Es la tradición. Mucha lucha, mucha lucha. It's a way of life. Mucha lucha, mucha lucha. Ay, ay, que va, ay, ay, que va. Caliente. That's bueno. Mucha lucha, mucha lucha. It's a way of life. Mucha lucha, mucha lucha. Hey, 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 hey. Honor, familia y tradición. De Donástiko. Mucha lucha, mucha lucha. Lucha, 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 luchará. Mucha lucha, mucha lucha. Lucha, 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 luchará. Vamos a luchar y vamos a ganar. Y vamos a luchar y vamos a ganar. Vamos a luchar y vamos a ganar. Vamos a luchar y vamos a ganar. Here we go. Lucharán a dos de tres caídas en límite de tiempo. 5-3, camarada. 100% Mexican boy. ¿Para qué tanto circo? Cámara, loco. What's up, man?